Kaixo lagunok, gaurkoan lab sindikatuak publiko egin nahi izan du, enplegu publikoaren estabilizazio prozesuetan izango duen jarrera, eta azpimarratu nahi izan dugu, bereziki guretzat oso prozesu importanteak izango direla, zerbitzu publikoen indartzerako eta zerbitzu publikoen defentsan noski kalitatezko zerbitzuak emateko erakunde publikoetan mantendu behar diren eta egonkortu behar diren lanpostu guztiak egonkortzeko, ez? Horretarako, oso garbi dugu guk negoziazio prozesu hauetan zertan egingo dugun indar, ez? Lehenik, urte luzez alde bateko lanpostuak izan diren guzti horiek, prozesu hauetan barneratu behar direla aldarrikatuko dugu. Eta honekin, zer esan nahi dugu? Noski, bakante guztiak enplegu publiko eskaintza hauetan sartu egin behar direla, baina baita ere zerbitzu eginkizunak, programa kontratu bidez urteetan bete diren lanpostu guztiak, eta indar berezia egingo dugu kontratuen metaketaren bidez, urte luzez, iruzurrean bete izan diren lanpostu horiek egiturazkoak bihurtzeko. Hori izango da gure lehen helburua, eta bigarrenik, noski, urte luze hauetan, erakunde publikoetan, zerbitzu publikoak aurrera ateratzen egon zareten aldi batelako langile guzti horien, egonkortasuna bermatzea, urte horietan egon zareten instituzioan bertan. Guretzat oso importantea izango da hori, eta horretarako merituen eremuan, edo meritu lehiaketetan, erakunde horretan lan egindako lan eskarmentua bereziki baloratzea, hau da, bertan lan egindako urteak ere puntuazio espezifiko bat izatea. Horrek ahalbideratuko baitu, bertan zaudeten langileen egonkortasuna. Bestalde, guretzat oso importantea izango da, urte luze operik egon ez den enplegu feminizatu guzti horietan, benetan langile horiek egonkortzea eta horretarako neurri bereziak eskatuko dugu. Eta, badakigu, noski, indar asko egin beharko dugula, ze lege honek ez ditu gure ez gaitu erabat asetzen, eta pentsatzen dugu ere administrazioetan guk egin nahi ditugun aldarrikapen guzti horiek onartzeko indarra egin beharko dugula, eta prozesu hauek gatazkatsuak izango direla. Beraz, adi eta oso importantea da langileak ongi antolatuak egotea eta mobilizazioak egiteko prest egotea. Animo!